sartu zinenean, Donostia ospitalera psikiatra bezala sartu zinenean, kalean buru osasunari buruz hitz egiten zen egun hitz egiten den moduan? Bueno, ez gaur egun bezala. Iritsi ginean nola baiten nik planteatzen dut, eta guain gogorazten dauzu, jendea pesatzen zuen ginela los geos de la salud, edo los hombres de jarra son de la salud. Jende guztia zukan, edo gaixo bat, edo gaixoak ez zirena, baino portaeroko nahasmentuak asaltzen zituenak bere auzoan, eta pesatzen zuten gu izango ginela salbatzaileak, orduan. Jendeak ezekien zer da nola tratatzen, eta batzuetan eskatzen zizkiguten egin ezin genituen gauzak. Baina, poliki jungea gure esparruan erustez irabazten, gero eta gehiago hitz egiten da honetaz, eta ja pandemiaren atzetikan, gauzak garatu dira, ziren noa jungo gehan horren ondorioz, ora egia. Pandemian ikasi genuen, gauzak nola baiten aztertzea eta erabaki azkarrak hartzea, eta hortan gabiltz. 70-80ko hamarkadan, eskutatu egiten zen norbaitek buru osasun arazoak zituenean, eskutatu egiten zen zerbait zen? Bai, eta orain garegun oraindik badaude gaixo batzuk, bere botikak erosten dutela beste herrian, ez bere herrian. Edo beste auzoko baten botikan. Badago jendea baduela, estigma. Tratamendua eskutatu nahian, zuri egin dizuten eskaerarik ez dakit bitxiena? Hor, gertatzen da, askotan da txostenak aldatu nahia. Ez bada ateratzen diagnostikoa, hori ez da posible. Zen eta txostena da, dokumento ez da bakarrik informatzeko, ez da dokumento legala. Eta hor, jaso behar dituzu, minimo batzuk. Orduan, badago jente eskatzen dizuela diagnostikoa aldatzea. Hori ez da posible. Zertarako eskatzen dute? Eskutatzeko? Bai, eskutatzea. Eta hori, eskaera hori egiten dizute, buru osasun gaixotasunek duten estigma saiesteko? Bai. Jendea ez du nahi, normalian. Jenteri ez zaio ajola inbeste esatia diabetikoa dela, deprimituta dagoela, edo eskizofrenia badaukala, edo nahasmendu psikiatriko badaukala. Eta jendeak, gaur egun antolatuta dauka eta integratuta dauka. Psikiatraren gana, zoazela, eta psikiatra beti esaten duten ez nago eroa gaixoak. Nik ez dut ero bat ikusi, 53 urtetan daramatza ikusi ditut gaixoak. Gaixo bakoitza bere diagnostikoarekin. Eta hor terminologia hori, eroa hori da estigmatizatzen duena, zer beti ematen du eroa dela burua galdu duena. Eta, gaixotasuna da beste gauza bat. Eta gaur egun badakigu zer jatorria daukan, nola tratatzen den, zer gertatzen da burmuinaren barnean bultzatzen dituela portaerako arazoak, percepzioko arazoak, eta gaur egun baita ere oinarrizko biologikoak hobeto azaltzen ditugu, eta gaixoei, bakoitzari azaldu diezaiokegu zer daukan. Eta botikaren bat bilatzen badiogu zergatik da botika hori, eta botika horren eraginan nola den. Diagnostiko goiztiarrak gero eta ohikoagoak dira? Bai. Hor badaude baita ere programa pilo, saiatzen antzematen deitzen dena lehenengo aldi psikotikoak, izango direla gero psikosi larriak bihurtzen direna. Helburua da hori, ahaliketaren harrapatu gaixoak, edo psikiatria zerbitutan, edo eskolan, edo antzeman, jentea dauzkala, bereizgarritasun batzuk bereziak, edo ematen duena zeozer arraroak lehen deitzen zirenak, ez dira arraroak. Batzutan, daukate nortasun bereizgarri batuz, antzematen direla eta abisatzen dutela zeozer gertatzen dela. Ez da beti gaixotasun mental larri bat, baina hor behi, zenbat eta gehiago aztertzen baduzu, probabilitate gehiago harrapatzeko. Aurrera pausuak non eman dira bereziki? Ne ustez hor arlo guztietan, bai informazioa, lehen iritsi nintzenean espezialitate honetara esate baterako diagnostikoak gaixoi ez zitzaien ematen. Jenteak esaten zuen zertarako eman diagnostiko larri bat. Gaixoak eskubideak dauzkalako. Eta gauzoiek baita ere zabaldu dute nola azaldu gaixoa izter daukaten, zeren ni beti esaten dut gure arloan gauza txarrena da gure gaixotasunak ez direla ikusten. Erresago da azaltzea zu zango bat hautsita daukazula, erresago da azaltzea zu daukazula burmuineko hematoma bat, baina daukazula depresio bat eta ordena da kimika, neurotransmisioa eta ikusten ez diren gauzak oso zaila da azaltzea.
ja behin daukagunean botikak eta nola funtzionatzen dute eta ze eragina daukaten, badaukagu azaltzeko tresnak, bagado geixak berrealtzen dutela ni gaixo bat naiz diabetikoa bezala. Psikiatriak dituen botika horietan ze aurrera pausu eman dira? Pillo. Hasiera baten zan, sintoma kontrolatu, ala ez. Zeren lehen sintoma kontrolatzen ziren hori, jentea lotzen, jentea isolatzen ospitaletan, askotan bizik guztirako. Hor baita ere bazegon tratamentu elektrokonvulsiboa, ez dakigu fundamentoa, baina zeo zer astintzen da burmuinan elektrizidaden bidez, eta funtzio batzuk berreskuratzen dira, eta zeuden ur hotzeko dutxak, eta antipsikotikoarekin, eskizofrenia eta nahasmendu bipolarra tratatzeko, baita ere bagen euskan, botikak oso onak, baina albo ondorio izugarriak sortzen zituztenek, eta baita ere pensatu gaixo gaztei eskizofreniako sintoma kontrolatu, baina aldi berean sortu Parkinsonismo bat oso gauza gogorra zen. Ez zeunden ez da gaur egun dauden tratamentuak, ez dagoen errealitazioa. Aurrerapen guzti hauek eman dira, zure profesioan lanean zeuden bitartean? Bai, ikusi ditut. Eta, hor baita ere, egin behar da beti hemen aparta bat psikoanalisia. Psikoanalisia azaldu zuen gaixotasun mentala, azalpen emozional baten bidez. Oso garrantzitsua izan da. Buru osasuneko gaixotasunen inguruan elkarte asko sortu dira. Bai. Eta asko lagundu dute. Bai. Zer eman diote pazienteari osasun sistemak ematen ez ziena? Nire ustez, hor elkartzen dira eta taldeak guztiak daukate babesteko faktore batzuk, faktore terapeutikoak. Eta bata da universalizazioa. Kontu guztiak esaten du, zebat eta gehiago hitz egiten bada, esaten du, enaiz ni bakarrik. Hau jente askori gertatzen zaio. Eta gainean denok parte hartzen badugu prozesu honetan, gauzak gero eta gehiago zabalduko dira. Orduan elkartek egin dutela, bisibilizatu dutela, lagundu dute gaixotasun mentala ikustea, eta ikustea horren atzetik ez daudela betidanik zeunden beldurrak. Zeren beti lotuten da gaixotasun mentala eta violentzia. Baina gaixotasun mentalak, bai deprimituak, bai eskizofrenikoak, tratamentupean balin badaude, ez dira agresiboak. Agresiboak dira tratamentua uzten dutenean. Orduan, normalian, izaten dira jazartuak, izan dira jazartuak. Elkartek egin dute asko estigmak apurtzerako momentuan? Noski. Hasiera baten baita ere, bere lanasan aldarrikatu laguntzak, baina gaur egun profesionalizatu dira eta laguntzak eskatzen dute, badute bere programak, ematen dute laguntza bat asistentzian eta rehabilitazioko lanak eramaten dute asko. Orduan, baita ere, zabaltzean zer da gaixotasun mentala, eta gaina batzutan ekarte hortako gaixoak azaltzen dira itzalietan, ni naiz gaixoa, eta ni gau daukat, eta begira, ni ondo nago, eta historia hau da. Elkarteak, gaixoen eta familiaren elkarteak lortu dute horrelapen izugarria.